zaila da, zaila da, eske ez du pertsonaia gorpuztu oraindik ere. Hasteko da behin, fisikoki, ez da erraxa, Urkullu baraztea. Zen ez du belarri hundirik edo sudora hundirik edo zakit, gauza arrarorik ez du. Ba, bueno, Hampson, ez, guapua. Proportzionatua da, orduan ez du dios proportziorik, orduan karikatura egiteko zaila da. Baina gainera, bere pertsonalitate politikoa, bere pertsonalitate politikoak ere ez du horrelako desproportziorik. Igual abstemioa delako, baina dena da orekatua, isila eta diskretua. Orduan, horrelako pertsona zeharik ez duena, zer atako diozu marrazkian, nik ez dakit nuen ekartu, ez? Ez du ertzik, ez? Edo, bentsate, nabari egirik ez du. Orduan, dena da diskrezioa, eguneko gunean.